lehenengo aldiz txatxaran online grabatzen, ze oso pertsona okupau ezea. Zemon zaude, hortik hasiko naiz. A ber, konformaten behar online eotekin. Nik egin esan bizut, inen nun horrea jon, zukin txatxaran egin, baina txatxaran aurretik gu gure txatxaran egin, sagarran zuma probatu, lasai egon, hoi nahi nun, baina ezin izan da, eta azkenen, bideokonekin konforma barra izan dugu. Ziber besarkada bat, zuretzat. Aitziber besarkada bat, zuretzat. Podcast titulu irabazteko bi baldintza bete berromen ditu. Bai. Bat da zuzeneko emizio bat ematie, eta bestie da Aitziber Garmendia elkarrizketatzia. Orduan asko eskertzi zut gaur bigarren baldintza hori betetzen laguntzen aizialako. Zuzeneko emizioa zaldibire joten aizeneako lagako dugu. Hoi aurreagoako antolatuko dugu. Hau izan da bila ensaio bat bezala. Bueno, Aitziber, oantxe bertan, laburpen azkar batik aldea. Arizona antzeslan aiken aizea John Plazaolakin. Sesberdinak antzeslanakin segitzezu Telmo Iruretakin. Bai. Plastikozko loreak estrenau berriken, hau titulua laburtu indet. Ondo indezu, porque nik igual ikendet. Esnearen koloreko antzeslanagatik Max sarietan izendaute zaude, eta Movistarreko Muertos SL telesailin azaltzezea. Bai, ala da. Nola izea gestionatzen hau dana, ze, emozio zurrumbilo ondixi izangoa, ezta? Bai. Aste hau izaten nahi da, bereziki poliki eta bereziki nekagarrie gauza hori danagatik. Osea, maiatzen egia izten funtzio, gira asko esnaren kolorekoa ia itxi deu edo iztear dao. Plastikoz koloreako oain dela gutxi estrenatu dugu, baina bagabiltza jiran eta horrere aktorenaren Talia nominazioa lortu dut, esnearen kolorekoaren Maxariare aste hontan izan da dena batera, dena hilabete batean eta batez ere azken aste honen bueltan, pixkat nekatuta ondo, baina nekatuta. Abokatu izeteko ikisten nahi zinenin imaginatzen zenun hau dana? Bai da, gehiago imaginatzen nun, hau abokatu bezala despatxu bat nere buru ikusiko nula baino, osea, ez dut gezorrik esango, nere buru aktore bezala ikusten nun, hau dana ez nun imaginatzen uste, ez dola inork imaginatzen. Bueno, azteko, inork ez du imaginatzen, edo oso zaila da irudikatzea, ontaz bizialk izango deunik, eta ontara bakarri dedikatuta iraungo deunik, eta ja hortik aurre datuzenak, baina dia premio ekstrak. Nik jende askok bezala, Martin telesailatik ezautu nizun. Adin bateko jende askok bezala, inigo. Bai, zartzen egia, ja. Txiki ez du ezautzen zein dan, Martin. Zartzen egia, bai. Ez, baino esan etena da, eta biztie atzea botaiez, gaur egun zezaile itezaiten Martin bezalako telesail bat imaginatzie, eta egiz izan keston beni mateit. Baino eske garai hartan, eta oin gaina denborikin geixo baloratzen jozunin gauzek, pasaudienak, bati bat, Martinek zauken Dream Team euskal fikzisuei eta humoriei dagokizonez, iruditzen zait oso zaile superatzeko. Elena Irureta, Jose Ramon Soroiz, Zuzeu, Amaia Iraundegi, Isidoro Fernández, Mireia Gabilondo, eta igual nere bi favorituek, Itziar Aizpuru eta Jose Ramon Argoitia, ez da. Orduan, nahi nizun galdetu, eazuk nola gogoratzezun esperientziare, eta, nik bezala, ea denborikin geixo baloratu dezun zerbait izendan. Niretzat telesailan hortan lan egitea izan zen nire amets guztien gainean eango litzateken ametxea betetzea bezala. Betidanik asko miresten dituen aktoreekin lan egitea suposatzezun, Euskal Telebistan telesail bat egitea suposatzezun, garai hartan telesailek 7 temporada eta hola iraute zituzten, oain zientzia fikzioan egiten bat zedigu ere. Oin 7 ataleta izte bai guztua. Hoi da, eske garai hartan beste garai batzu ziren. Eta egia da, denborarekin atzea begiratuta ez dut leheno baino gehiago baloratzen, izugarri baloratzen dut, baina eske momentuko sensazioa hain fuerte izan zen. Niko atzen naiz, esan ziaten egunean, arratsale baten esan ziaten, nire gurasoen paperen goztuenak Pinpix, Jose Ramon Soroiz eta Elena izango ziela, eta nik gauoi pasan nun botaka nerviokin. Hoi izan nibela. Nezako zan
oso handie lankide horiekin aitzea, eta ala izan zen gainea, ze izugarri ikasi nun, nire karrenan jaso dituten konsejurik onenak haiengandik jaso ditut, eta begia zabal-zabalen itula iritsi nintzen alnun guztia ikasteko. Gure nahi nizun galdetu. Zuk testu bat hartzen zunin, ez dauk ezartan izen Martinekue, hau da, telebistakue, antzerkikue, orokorrien testu bat hartzen zunien, zu nola astezea lanien testu horrekin? Zenei adibidez, asko gustatzen zait, bai gorputzekin eta bai ahotsakin itezun lan hori. Jo, segun ze testu dan, osea, balimada, pertsonaje bat oso, korporalidade handia daukena, edo ahotsean asko apoiatzen da, segunda zer dan, baina egia da, lehenbizi hasten naizela, bueno, irakurketa, gainetik iten dut irakurketa bat, eta gero nire personaia imaginatu nahian, hasten naiz referentzien bila, edo nola baita esateko, asko da funtzionatzen dit kaleratea eta jendea begiratzeak. Netzako oso importantea da, barrutik, personajea sortu aurretik, kanpoko helduleku batzuk ematea, nola begiratzen du personaje honek, nola ibiltzen da, nola eseitzen da, nola hitz egiten du, lehena da hitz egiten edo itxoin egiten du pixka bat, ze abesti entzungo luke, playlist bat egiten dut personaje bakoitzarena, musika netzako oso ebokatzailea dalako eta leku askotara eramaten daulako. Eta gero, hasten naiz kapazkapa, emozioak, igual ikusten nundi nora bideratuko nuken personaje hori edo interpretazio hori, baina baditu kapa asko testu bat lantzeak. Dago puntu bat nik asko empatizatzeten azurekin, eta da, gu oso ohitute gaude zu komedian ikustea, baino batzutan, lan dramatikuek itituzu, esnearen kolorea esateako, eta nahikue da zu estenan sartzie jendie deskojonatzen hasteko. Bai, oiola da. Zuk nola erreakzionatzen zu edo gestionatzen zu hori, ze egixe da esnearen koloreko aipadeula, oso obra dramatiku da hasieratik bukaeraino. Horrekin, adibidez, esnearen kolorekoan badaude momentu asko propio gainean jarrita daudenak pixkat humorera bideratzeko eta jendea pixkat deskargatzen hasteko, ze erditik aurrea oso gordine da obra hori eta oso gorra da. Baino, gertatzait adibidez, oraintxen Arizonan gabiltza jiran, estenaria da atera orduko jendea parrez, eta esatezu, niko handik ez dute zer esan, ez dute zer egin, bakarrik gorpuzkeragatik edo itxuragatik edo, barrea eragitea. Nik oso positibotik bizitzen dut hori, gaina barrea eragitea hainbeste gustatzen zait eta hain sensazio boteretsua da jendeari barre eginarazte hori, nik positibotik bizi izan du ez, egia da baina arte ere ez zaitela gertatu, barrerik egin behar eztan momentuan jendeak barre egitea edo ez detela sekula bizi errespeto falta bat bezala, baino konstiente naiz sortzen deten hortaz, askotan jakin gabe zer egiten deten, baino hola tokatzen da. Humori ere aipau duenez, Aitziber, galdera filosofikue. Zer da humori zuretzat? Humorea, nire bizie da, nire bizitza filosofie da, egunerokotasuna ulertzeko dauketen modue da, nire dramak ulertzeko dauketen modue da, nire dramai beti saiatzen naiz, aldeten neurrian humoretik begiratzen, humoreak berak oso boteretsu sentiarazten naulako. Askotan esan izan dut, baina eske benetan pentsatzen dut, netzako humorea boterea da, eta barrea askatzailea da, orduan guzti horrek ematen ditena, badan ere bizitza filosofie. Arrepisket egin daigun geuke. Jolas bat preparaudet, 4 galdera dauzket, eta galdera bakoitze da zure personaje diferente batentzat. Bale, eta nik erantzun behar dizut personajeakin. Hoixe da idea bai. Ondo iruditzen zaizu? Oso ondo iruditzen zait. Bale, hasingo gea. Lehenengo galderia. Lajaio? Txabal, eske banekin, tio. Eske banekin, puto banekin. Eizu Lajaio, inoiz liatu zara zure lehen guzu elzigorrekin? Askotan, larun batetan beti elzigorrekin. Igandetan da normalitan ez da errezaka, baina ostegunetan pintxopo ateatzen geanean ere, baina gutxi, bakarrik barran azpitik puntita bakarrik. Eske txiklea falta zaitragatu indetan, naiz pizkat Lajaio rara. Urine, zein da gaur egungo euskal musika talderik onena? Txabal, eske, gaurrengoak egia esan ez ditut, ezagutu, nola dia tipo bekola txandalean da juten dianak. Zein, Chill Mafia?
Bai, ba, hoiek, en plan, txandalean da, ba, esaten da, tio, osea, zerbait r- heaviagoa edo, osea, nei gustatzen zait adibidez nere taldea, Monster Hamster en Coma, bai, eta horrekin, osea, niretzako nire favoritoa hori, baina lo que pasa que nola bakoitzaren esan esan, ba, esango dut, Anje Dualde. Eta non espero bukara hoi, En un espero bate. A ver, urrengo galdera. Virginia, nola bizi izan zenuen Francisco Aita Santuaren heriotza? Bai, ama, ze ona zan, gure aita santua. A ber, ba, ona etzan izan notizia, baina, a ber, gauza bat esango izut. Guk sinistunok badakigu urrongo bizia hau baino hobea dala. Benetako bizia hauta gero datorrela. Orduan, aita santu gadi pozik sentitu nintzen, oso pozik gatoz bai jauna, kantari gatoz, oso pozik bai jauna. Baina, ba, gero nik triste zuloa sentitu nun, ba, a ber, bain datorrena zein dan, a ber, abemuz papan. Elkarrizketa hau grabatzen egian momentuan, oraindik ez da konklabea ospatu. Favoritorik? Bai, bada ba hor, nola da? Ezke badauka, abizena rabogordo bezala da, baino ez da rabogordo. Osea, badauka pizza brava, osea, uste italianoa dala. Ta abizena grazi berezia ikeita izu, ez da izatik. Bukatzeko, Gorane, Bai. zein da eskolaz kanpoko zure ekintza kutxunena? Eskolaz kanpokoa, gustatzen zait, juten naizenen nere aizparekin zirko eskola, gure zirko eskola tolosa juten naiz astizkenetan, baino torpea naiz, baino han esate jate inorrez dala torpea, denogiala onak zerbaitetan. Pues polokin ibiliko zara orduan? Zer moduz, pues polo? Ba, oso ondo da, pues polo sustoa eharra izan zuen arreke, baino indartua, eta ja dao beti bezala, betiko pues polo oain ja beti bezala dao. Oso ondo, eskerrik asko Aitziber. Ezer. Nere, pentsatzen naiz beti demora guztien pentsatzen nere bizela honek pentsako duen nitaz. Osea, zu bakizu, gure kaxa konfinamentu garaian etxetik grabatzen genula, eta ni Claro. aldiro disfrazatzen nintzen, la jaiotaz ez, zurinetaz edo goranetaz edo virginiataz, eta zortziak aiatzen ziren den, ba, justu disfrazata bali manean, hola esateatzen nintzen lehiora txalo gitea. Grabauta, nere parekoen arpegiak esan ez ezela. Etxe hortan zenbat jende bizi da, eta danak beti diferente gatatzen die. Horrekin akorda nahi zuantzen. Urrengo gaire nahi dut pasau aitortza bat inez, ze bere garaixen depresizukin eukitzeko esperientzixe kontau nun nire minaren etxean liburuei idatzi nunien. Liburu idazten hasi nintzenin garbi nauken zu ere liburu horren parte izeti nahi nula, ze da gai bat nik asko konetau detena zurekin, eta asko empatizau detena betire. Idatzi zenun hitzaurre bat, lehenengo aldiz irakurri nunin, negarri nun, baina negar pilu egin nun. Nik egin un pixkat idazten egi esango izut. Bai, normala. Bai. Eta ustet oso ondo definiu zenula depresizue zer dan, ezta? A eta B aldie dauzken disko bat. Eta A aldien dao, depresizu eukidun pertsona hori, edo depresizun daon pertsona hori, edo eta jundan pertsona bat, edo idea suizida ditun pertsona bat. Eta B aldien, aldiz dao, depresizue sufritzen ari dan pertsonan ingurukuek sufritzen ari dien mine, ezta? Eta zentzurtan oso eskertuten hau zurekin, bai hitzaurre zoragarri hori idazteatik, baino bati bat, sekulako ikasketie izen dalako niretzat, ulertzeko ni geizki neuen bilertin nere ingurukuek nola sufriu zeben, edota nik buruen nitun idea hoxek aurrea emango banitu, atzien zer lagako nuken. Orduan nahi nizun galdetu, nik be aldie hobeto ulertu detan bezala urte hauetan, zuk A aldie gaur egun hobeto ulertzezu, eta ez naiz esaten eri esker, orokorrien esatet. Bai. Askoz hobeto ulertzen dut, eta bueno, urte guztiabek hortarako ere balio izan dute, eta bai, eta zuri esker ere, osea, liburua
irakurri nunean ere, ulertu nituen gauza asko, ba igual nik nola, nun sartu ez nezkinak, ez? Osea, egia da nik baneukela serre berezi bat, bere momentuan gaizkarekiko, zeatik etzun esan, zeatik etzun pentsatu gugan, zeatik, baina eske, zeatik hoiek danak norberaren baitan badaude batzuta, baina ez beti, osea, ni seguru nau, zuko hain esan dezun bezala, oain horren inguruan hausnartu dezunean, esatezula, ostia, eske hemen gelditzen danak ere, karga handia hartzen du bere gain. Baina egia da baita ere depresio maila hortan da honak askotan ez daukala kapazidadeik besteengan pentsatzeko zentzu hortan esan nahi dut. Ja. Depresio kasu oso sakon batean daunen edo idea suizida dozken batek pentsatzen duen gauza bakarra, eta orain gerora ikasiet, da sufritzeari uste hortan. Ez du pentsatzen, hau galduko dut, ez du pentsatzen nire familiak hau edo beste sentituko du, da sufritzeari utzi nahi diot, egoteari utzi nahi diot, existitzeari utzi nahi diot, eta hortarako bidea, hau da. Nik guztet ikasietena urte hauetan da alde hori entzuten. Eta hau beti esaten duten zerbait da. Askotan ez dakit iritzirik emateko gaitasunik, ez dakit zer esan, olako zerbait esaten dian pertsona bati, jende asko idazten dit igual sare sozialetatik edo, hau daukat, edo beste daukat, edo, eta nik egin dezaketan bakarra da, edo lagunekin hitz egiten detenean, entzun, porque nik ere ikasi dut, gaizki egon naizenean, ez dula ezertarako balio jendeak animo esaten dizunean. Venga, animo, pasako da. Bai, badakit, igual pasako da, eta igual uste baino leheno pasako da, baina ez dizute uste lekurik dolurako, tristurarako, depresiorako, ansidaderako, ez da lekurik, orduan, ez zaigu ondo etortzen, ez, pertsonak hortan aiririala entzutea. Eta nik hortan ikasi dut eoten entzuten eta presarik ez eukitzen, denon nahi dugu ondo egon, baina gaizki eoteko momentua danean, eske horre eotea tokatzen da, nik amari beti esaten nion, ama, oain hau tokatzen da, eta eske, oain gaur egun errepikatzen den didan esaldi bada, jode, zuk esaten duzu, oain hau tokatzen da, pues bai, tokatzen da, eta eoten jakin behar da. Presizuei buruzko hausnarketa honenentakue zuri entzundako naiz, eta badakitzuke beste bati entzun zen isolaz, ala esate zenun. Eta zan, depresizue dauken pertsona bati esatie, animo, betu zenbat gauze on dauzkezun, dala asmatiko bati esati bezala, baino animo, betu zenbat aire daukezun. Zet, dala nere hausnarketa kutxunenetako bat. Netzako ere baita, ez dakit zen irakurrion, nik ez dut inorren sorkuntzari lapurtu nahi, eta esaten dut gainean nunbait irakurritakoa da, ez dakit noiztan nun, baina iruditu zitzaidan adibide bat oso garbie eta oso denok ulertzeko modukoa, ze denok egin deun zerbait da, edo egin deun zerbait da, bueno, animo baino, bida, baloratu zema gauza dauzkezun inguruan, bai noski baloratu behar dila, baina eske momentu hortan hola daun pertsona batek ez dauka hortarako baitasunik, berdin, asmatiko batek, asma krisi bete-betean dago, osea, asmatiko bat ezin duzu esan, venga, animo, hartu arnasa, beida inguruan zenbat aire daukazun, ezin du, ez dauka kapazidadeik, berdina da. Beste esaldi bat asko gustatzen zaitena, eta zuri entzundaku baita ere, beti oso okupaute gabiltzela, eta ezin izate ditugula 5 minutu batea pertsona batekin kafe bat hartzeko, pati bat gizki dagoen pertsona batekin kafe bat hartzeko, baina gero tanatoixoa juteko danok daukeula denbori, ez da? Eta ez dauke zertan lotura zuzen auki, baina ustez depresizun sortzean bakardade hori oso ondo definitzeula, esaldi honek. Bai, eta hori ere jende asko esaten zerbait da, ez? Osea, atea dezagun denbora bizire goden bitartean gero tanatorian alperrik gaudeta. Baina sartzen gea zurrunbilo baten eta ez gea konturatzen nun daun, igual muga hori ez, esatezula, aste honetan, ez dut euki demorarik nire laun honenekin kafe bat hartzeko, ez dut euki demorarik nire amarekin lasa hitzeiteko, eta, enkanbio, euki denbora 1000 gauzei baietz esateko, eta 1000 gauzoietan nolabait erantzukizun profesionala duten gauzak, edo igual zait, baina ni besteen gana eskaintzeko, beretan egon nahi deten pertsonekin egon ordez. Hoi askotan egiten dugu eta jende asko egiten dugu, eta batzutan konstientegia, beste batzutan ez, eta bueno, hoi xera baita bizitza ez, hortaz ikastea eta hoi gauza horiek zuzendu ahal izatea. Erreno pertsonalea nue oin, baino alare baduke loturizurekin, inoiz altun esan laikezun hitzik zaienetako bat suizidio hitze da. Oso zaie da gertuko bati edo maite duzun pertsona bati altun esatie
betu suizidea egin nahi dut. Nik bakit zurire asko kostau zitzaizula, suizidio hitze erabiltzie, eta Instagrameko postartan, ez dakit lehenengo aldiz, o behintzen lehenengo aldiz publikoki bai, Nahiko lehenengo tarikoa izan zen, bai. bai, nahi nizun galdetu nolako izen zan prozesue pauso hori eman aurretik, eta behin pauso hori eman da, ba, atzetik ze etorri zen. Bai, jo, kostau zitzaiten pila bat, ze, karo, ni, eta ordurako, hoi kontatu nunerako, terapia asko egindakoa nintzen, eta ez da iskutatu duten zerbait, baina egia da ez dela izan zerbait horren inguruan lasagitzein izan du detena, lehenengo aldiz publikoki kontatu nun arte. Nik uste, baita ere, bai, nire inguruekin hitz egiten nun, eta oso zirkulo itxian, bai hitz egiten nun, baina hasi nintzenean izaten konstiente, adibidez, sare sozialetan, eta ze eragin maila zeukan nik esaten nunak, zen nik askotan egiten gaina, argazki bat jartzen dut, pentsatuz nire inguruko ikusiko dutela. Eta ikusi nintzenean, ja, nire burua ikusi nuenean hor erdian, eta jendeak komentarioak egiten, eta ze ondo, eta nik uste, ikusi nuenean, nahi nahi zimaten irudi bat, nire irudi bat, igual ez dela egia, ze neska batek idatzi zidan, esan ez bere neba suizidatu zala, eta miresgarria zala, ni ikustea, ze ondo neon, nola barre ginarazten eten, ni ere barrez ikustea, eta poz emate ziola horrek. Eta pentsatu nun, ze irudi tramposo ematen dugun askotan. Ez dut esan nahi aktoreok, baina, bai, sare sozialetan, beti arpegiri politien erakusten da. Eta bai sentitu nor nolabaiteko beharra garbi hitz egiteko, eta nolabait ulertuz referente edo referentzia bat izan daitekeela norbaitentzat, esan on, norbaitentzat, igual da, 4 pertsonentzat balima naiz ere, nire aurpegirik benetakoena erakutsiko dut, bestela hemen alperri gaude trampa hau elikatzen. Eta orduan kontatu nun, neska horrek eman zidan lehenengo, ez dakit bultzada hori, eta kontatu nuenetik konturatu nintzen, niretzako batez ere oso askatzailea izan zela, eta ingurukoentzako ere izan zela, tsunami moduko bat, esan zutelako, bale, egia batzu jarri dira hemen mai gainean, suizidio hitza aipatu da, eta ez da Bronxeko kale baztarreko bati gertatu dakion zerbait, mundu guztian gertatzen den zerbait da, lehenengo munduan ere gertatzen da, eta esango nuke gaina zoritxarrez, ez diala oso konstiente, baina iruditu zitzaiten hori azaldu behartan zerbait zela. Eta hortik aurrera gero dana errexago jontzan, eta egia da, ontzala boom bat, eta derrepente elkarrizketa asko maten itula horren inguruan, momentu batean bildurtu ere nintzen, zesaten hon, ni ez naiz gai inorri laguntzeko, nik bakarrik nahi dut nire egia kontatuta listo. Baina gerora lasaitu nintzen ni ere, eta ingurua bera ere bai. Ikusite indezun landana, eta ez tema hontan bakarrik, bai zertan bihurtu zean, zeure ofizizuen, antzerkixen, telebistan, komedian, draman, zer referente bihurtu zean jende askontzat, nerezat barne. Geizkak ikusiko balu zertan bihurtu zean, ze ustezu esango lizukela? Ez dakit, gaina beha hain lotxati ezan, hain timido ezan, usted pixkat itzaletan nengo litzatekela gaur egun ere, zait iruditzen, etzan farandula zalea, etzan jendearen biztan egon zalea, orduan, nik uste pixka bat hor mantenduko litzatekela itzalpean, atentzio ondirik eman gabe. Baina, adibidez, askotan gogoratzen naiz berekin, eta zure liburu irakurri nunen, izugarri gogoratu nintzen berekin, da pentsatzen nun, ze pena, ze berandu iritsi dan Inigoren liburua. Ez da zure kulpa, Inigo. Ez sentitu orain kulpable. Baina pentsatzen nun, ze berandu iritsi dan, ze gustatuko litzaidake liburu hau gaizkak irakurri alizatea, eta iruditzet benetan gaina lagunduko liokela. Eta gauza horietaz asko gogoratzen naiz, asko konturatzen naiz momentu horietan, nire lanbidean adibidez ikusten ditudanean, ezakit, audioteknikariak imaginatu ez, pentsatzen dut, lan hontan gustua dituko litzateke gaizka. Edo lako beste momentu askotan. Eta iruditzen zait, nola askotan imaginatzen duten nire inguruan, iruditzen zait nola bait bere lekua aurkituko lukela. Eta hori sentitzen dutenean ere, mina handigua sentitzen dut, esaten dut, eske, zati juntzinan ze mundu hontan txoko asko zeuden zuretzako. Baina, hori bai dela ja nik kontrolatu ezin dezakedan zerbait. Baina oso presente dago beti. Podcasta izteko bi galdera jut beti, eta lehenengue hau da. Ze geratze zaizu iteko? Dena.
Eske hainbeste gauza dauzkat itxeko oraindik, profesionalki gauza asko dauzkat oraindik probatzeko eta sortzeko, gustatuko litzaidake beti askotan esan dut eta egia da hor aparkatuta daukadan proiektu badala, baina nere funtzioa plazaratzea ja behingoz idazten bukatu eta zuzentzea. Baina pertsonalki ere gauza asko ditut egiteko bidaiatu egin nahi dut, izugarri gustatzen zait bidaiatzea. Proiektu pertsonal batzuk ere hor buruan baditut, baina ez dakit aurrera joango dian, ez posible izango duten, ez dakit. Bitu, oin azkenengo gaixe osasun mentalana hitzein deunez, ez dakit, inoiz okurridu zaizu zeure esperientzi pertsonala hartu eta antzerkira ematie edo behintzat fikzio bat sortzie? Bai, ez da nire esperientzi pertsonala, antzezlan, idazten nahi naizen antzezlan hortan kontatzen detena, baina bada suizidioaren inguruko funtzio bat komediatik planteatuta. Baina ez dut nire alde pertsonal hori, osea, nik nire bizipen pertsonal hori guztiri, osea, oso osorik behintzat kontatuko. Badaude pasarte asko eta badaude sentimentu asko nireak direnak, benetakoak direnak, baina osorik ez. Ez dut ala ere deskartatzen, bakizu zer kemati didan apuro gehiago, osea, enaizela ni bakarrik, gaizkak berak badula adibidez bere familia, beti alde sentitu detena eta handikan bere gurasoekin da bere anaiakin harreman handia daukat. Baina gauza batzuk iruditzen zaizkit jo, pertsona asko jartzen dituzela hor, ez dakit auskortasun hortan eta ez daukat ezer berezirik kontatzeko beraiek ez dakitenik, baina publiko egiteak askoz ere zaurgarriago sentiarazten gaitu danok, eta nik nire gain erabaki hartzea gauza bada, baina pertsona gehiago hor tartean daudenean gehiago kostatzen zait igual. Oso ondo ulertzen zaitut. Eta bueno, azkenengo galderie rol aldaketa bat da. Aitziber, nahi dizuzuk zehoze galdetu? Venga, galdetuko izut gauza bat. 2026-rako amets bat eskatu balko bazenu, ze eskatuko zenuke? 2026-rako? Baitu, oantxe bertan, ez dakit argitaratu, igual asko esati da, baino komiki bat idatzi. Oso komiki zali zen naiz txikitetik, eta nik uste Inigo Txikiari sortixotela. Komiki bat sortzie, eta, bueno, liburu den data iriste bat ima, oso ondo. Gustatzen zait, amets politia da. Eta biharko eskatu beharko bazenu amets bat? Biharko? Bai. Biharko eskauerko banu, bueno, ametzak edo naixek, edo ez dakit, baino, betu, alde batetik, viajatzeko denborita diru, ze bapatea asko viajatzeko gogu sartu zait, eta bestetik, gutxi sufriaraziko iten lan bat. Ona. Eta lan hori izan lehik telebistan, edo telebistatik kanpo. Baina behintzet gutxi sufriaraziko itena. Eta disfrutau arazi ere bai, noski. Ona. Gustau zeukit erantzunek. Vale. Itziber, honeaino dana, eskerrik asko benetan zure denboriatik, oso gustua egon naiz, eskerrik asko zean bezalako izateatik, eskerrik asko erreferente bat izateatik jende askontzat, asko maite zaitut. Eskerrik asko maite zaitut. Gogo handia daukatzu ikusteko, baina benetan ikusteko ez pantaiaten bestaldean ze besarkadak benetan merezi duen oitako bizaten dira. Aitziber besarkada gaurkoz eta beste baten benetako besarkada bat. Muixu. Muixu, ondo izan. Aio.